Markadoreak helbidearen azpian dagoen barra da, eta hemen gure favoritoak jartzen ditu. Markadorearen barra ikusteko, kontuan hartu behar dugu hemen markadores, mostrar barra de markadores aktibatuta dagoela. Markadore bat gehitzeko, adibidez, Gmail, nahi badut Gmail broia hemen izan, behar dudana da web orrialde horretan sartu eta izarrari eman. Klik egiten dut eta konprobatu barra de markadoresen nagoela. Listo, eta badut hemen nire sarrera ontzian sartzeko zuzenean. Ikusiko dugu orain, pestaina berri bat zabaltzen badut, klik egiten badut, zuzenean Gmaila sartzen naiz. Truko bat, eskumako botoia emanda editar ematen badiot eta bere izena kentzen badut, behitu zer gertatzen den. Ikonoa jarraitzen du eta leku gehiago izango dut tresna edo markadore gehiago sartzeko.